Hortzi eta San anaiak zirezte. Hortzi, Kalifornian bizi zira azken 50 urteetan. Zuen anaiaren ehorzketakari, Euskal Herrira jintzira aspaldiko partez. Sortetxearekin zer egin erabaki behar duzue. San zuk saldu nahi duzu. Hortzik berriz ez. Hortzi hasita, 3 bertso 10 tipian. Berriz elkartu gaitu, egoera txarrak, ahulduak dituzu, barneko indarrak, etxe kontuarekin, nolako marmarrak, baina iragan behar aldituzu marrak, behar baduzu baditut zuretzat dolarrak, behar baduzu baditut zuretzat dolarrak. Sosaren kontua ez da, enetzat problema, egun ehortzi dugu, anaia gehiena, etxaldearekin orai, saldu edo ez dena, naiz saltzeak eman, lezak egun pena, nahi dut soilik anaiak, nahi lukena. Nahi dut soilik anaiak, nahi lukena. Problema bat gainditu, kenduaz etxea, ezinezkoa daula, hortara heltzea, pres naiz zuri laguntza, orain ematea, sukatu eta gero, zure begiezea, ez dut soilik patataz beteko heltzea. Ez dut soilik patataz beteko heltzea. Baditugu 50 ardi buru ara, 2 hektara iratze, 4 hektara, dena saltzea ez da hain egokia ara, bainan ekartzen dauku guri hainbat traba, etxaldea beraz saltzea erretxagoa da. Etxaldea beraz saltzea erretxagoa da. Zure gogoa beharko, gaur hartu aintzako, eta ene anaia maite zaitut asko, naizta gauza batzuek aldatu beharko, eta zure desira horrela delako, salduta New Yorkera enekilan zato.
salduta New Yorkera, enekilan zato. Naiz laguntza sumatu proposamenean, ideina hasi frango ditut barrenean, nahiago dut nik hemen segitu lanean, zoaz etxera eta ea azkenean ikusten giren biak hiltzen naizenean. Ikusten giren biak hiltzen naizenean.